Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongitorriak Ur eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean anizera joanen gara eta bertan Aitor Azkaraterekin solastuko gara pixka bat ekologikoaren sektoreaz, beraiek esnekiak ekoizten dituzte, jangela desberdinetan ere beraien produktuak eskaintzen dituzte eta berak kontatuko digu pixka bat nola dagoen sektorea. Ondotik erdiz bizirik plataformaren inguruan solasteko, Mikel Sobrino izanen da gurean, eta berak egoera zertan dagoen, balorazio bat egingo digu eta plataforman ere zertan dabiltzan kontatuko digu. Eta azkenik, saioari amaiera emateko, Baztango, Eiza eta Arrantza elkartera joanen gara, eta Oier Jantzik kontatuko digu pixka bat nola doan Arrantza denboraldia, konkretuki Izokin denboraldia, eta ze lanetan aritzen diren edo dabiltzan kontatuko digu esan bezala Oier Jantzik. Lehenbiziko atal honetan, anizera etorri gara eta gurekin Aitor Azkarate dugu, badakizue Jauregi Esnekiak, enpresa familiarra dugula, Azkarate familia hor dago atzetikan. Eta bueno, Aitor, ekaina aurrera duie, uztailan, eta bueno, ez dakit pixka bat ikasturtea, ez genuen uste, baino azkenen normalitate erlatibo batekin pasa dugu, eta zuentza garrantzitsu, azkenen zuek besteok bezala normalitatea behar duzue, eta badire eskola asko, jangelak dituztenak, eta jangela horietan bertako produktuengatik, kalitatezko produktuengatik apostu dutenak, hor zabete zuek ere, Jauregi Esnekiak, eta ez dakit ze balorazio egiten duzu pixka bat nola joan den ikasturtea. Bueno, ona, egirran kusite gaden urtean martxo aldera dena gelditu zela, eta gelditu ginela, ez dinak igule zerrin, eta, gero aurtengo baginon esperantza, beti ere erranazakuten, buztuen irailan prestatzen ari zirenean, eskolan izan zela ordutegi arraia, eta bazkari kontuekin ere zenbait kopurua jautxiko zela, ez? Eta horretaz gain ere baginon beldurre, gero afereunekin ere, nola gaintzen ikasturtea. Baina, nik uste dut balorazio egiten aldugulez, zeren eskolak ez dute problema gorrik izan, aurrek jarraitu izan dute, eta ikasturte hona izan da, kusite nola izaten altzen, ez? Bai, hori da. Orduan, zuentzat azkenean, salmenta puntu guztiak dira garrantzitsuak, eta ez da bakarrik saltzea, baizik eta eskolatan eta familietan ez, pixko bat, kontzientzia hori sartzea. Bertako produktuak, kilometro laburra edo kilometro zero esaten dena, eta kalitatezkoak, ez? Bai, hori da, azken finean, guko hor egotea, iruditzen zaiko garrantzitsue, zenbait guratxo elkarte, zenbait eskolek edo, nahi izan dute bulketu edo nahi apostu egin bertako produktuengan, beste zenbaitzu pausu gehiago ez, ekologikoa ere bai, eta, guretako garrantzitsu da, eta uste gino horrego mar ginule ez, baina, aipetu bezala, beldur ginen ere, ikasturtean hasi izaten altzela. Bai, ekologikoan sartzeko pausua aspaldi eman zenuten, urte kuadrilla da ekologiko zigilloarekin lanean ari zaretela, horrek suposatzen du lan egiteko moduan zenbait aldaketa, eta ez dakit pixka bat zuentza garrantzitsua da, pixka bat naturak ematen duena, ona izatea, eta horrek suposatzen du ere, sakeletik ateratzen dena gutxiago dela, ez? Bai, azkenean egokitu behar duzu ez, legiak gala dio. Behi kopuru, kasun dena arrebez, lur kopuruen arabera behar dituzu behiak. Hau da, gehienez bi behi hektarea bakoitzeko ez. Horrek ze suposatzen du, aldatetik ongarri botatzeko aukera hor duzu, ezin duzu behar dena baino gehiago baina bero bertzalde ere bai, ekoizpena, belarrak ematen du, lurroiek ematen
pues alden neurrien ez duzu kanpoko lehengaien esku edo ez zaude beraien esku, ez? Hau da, dependentzia hori ez duzu horren bertze, ez? Bai, eta lehengaien dependentzia hori ez izatekin, badakigu pentsua ere beharrezko dela tamaina batean, eta pentsuaren prezioaren gorakada izugarria izan du da, ez? Ez dakit zueri nola eragiten dizuen edo... Guri egi erran ez dako horren bertzira eragiten, zen azken finean ez duzu horren dependentzia pentsuetan, ez? Alik eta gutiena ibiltzen dugu, eta, bueno, dato bat erteatik, orai kilo bat, kilo terdi pentsuet daute, egoten bazara bertzea beltzainekin, esne sektorean, nik ez dakit, Gu badakite garai betian 10 kilotaraino ibiltzen ginela, badakitzen baitzu gehiago ere, eta, karo, horren pentsu horren oinarri edo soja da, eta soja da proteina buru ez, orduan, karo, prezioa goititzean, azkenan pentsu osoa goitigaten da, eta, karo, esnearen prezioa goitiz badagaten, pues hor arazoa dugu, bai. Bai. Urte osoan zehar zuek ekoizpen antzeko izaten duzu edo behiak sumatzen dute urtaro desberdinak edo nola izaten da? Bai, nabaritzen da, erran nahi dute udaberri ude, erran nahi dut orai hartio ekoizpena poliki gorantz daie, azkenean, bueno, belarra ere kalitate gehiago du, hastio aipatzen duen bezala proteina ere gehiago du, eta ekoizpena onditzen da. Eta gero ja, pues, bueno, hemendik antzinerak usko dugu, bueno, idortia edo, bueno, bastan ez da olako idortik izeten, baliteke gande urtean zerbait izatea, baina, bueno, azkeneko udo nahiko gandire, eta uritema du, ekoizpena pixke jeizten da, baina mantentzen da. Hora, idortia baldin badu jeizten da, zen azkenean aipatu bezala, guk belarra da gure lehengai nagusiena, horrek fallo egiten badaku, pues normala denez ekoizpena jeizten da. Bai. Zuen biziko lehen gaia belarra, izaki, negu partean badakigu kanpoan ezin direla normaltasun batean ibili behintzat, eta ez dakit zuek ere behitzen duzu ez, negurako, orain, udaberrian egin bar da bazka ez, eta egin duzu ez dakit nola joan den denboraldia? Bai, ongi, orain arte bi moztaldi edo bi korte intugu, eta ongi, eta orain ikusi dugunez hastioketan uri egin du, eta, bueno, pixkeri duzkiet horriz gero berriz ere belarra heldu de, beraz, momentuen erran daiteke nahiko urte ona idela izeten. Asti eman zuen ere iteko belarrak, eta bueno, urie aipetu bezala, hemendik antzine uri mardu. Orden uritema du, belarra trako da, eta hoi dena negurako ongitorko zaiku, ez? Horrek ez du erran nahi zer erosten dugule. Luzerna zerbait edo bertze belar klase batzuk, bai. Bai, eta behiak zaintzen dituzu aski ongi, esnea ekoizten dute behi horiek, eta azken fina zuek esne hori baliatzen duzu zuen esnekiak egiteko, ez? Ez dakite momentuan jauregia esnekietan zer ekoizten duzu, zer saltzen duzu? Ba, momentu honetan ez du aldaketa gorrik egin, egierran, goiti-biti saltzen denez hauek, ez diogu buelta gehiago eman, ez? Baina, hori da, momentu honetan esneaz gain, esne pasterizetu ez gain, saltzen dugu jogur eta irabiatua, jogur nasi ez, eta gero gazna. Kasunten badugu gazna ondo ere bai, zerbait zeren azken finean udaberrien aipetu bezala, ez? Esneko izpena onditzen da eta ez duzu dena saltzen, beraz, uzten dugu ontzera pixket, ez? Izaten da, hori nahiko estazionala hau da, ez dugu urte guztien zehar izeten. Gazna ondo, bertzea saiatzen gara urtean zehar izeten, freskiusago dena. Bai, eta ja, bueno, zuen antolaketa aldetikan, behiak zaindu behar dire, behia jaitzi behar dire, esne hori baliatu behar da esnekiak edo esnea pasteurizatua saltzeko, eta gero hori bideratu behar da salmentaren, ez? Azkenean ziklo osoa zuek egiten duzue, eta ja martxa hartu duzue pixka bat, ez? Ez dakit gero zuen salmenta puntuak noraino zabaltzen dire edo. Gehien bat hemendik Iruñera eta hemendik Irunera, hori da pixke gure, ez? Erran daiteke igual 50 kilometro inguruen ibiltzen garela. Haratago ez daiteke gantzen, denbora gehiago suposatzen du, kilometro gehiago imartu duzu, eta azkenean, gure antolakuntzarako ere, eta hemen badire lanekin kontuten hartzen badugu, horreraino aiagatzen gara, ez? Eta egie da, erran bezala, urte erraruak izeten nahi dez, gande urtean eta urten, eta nolapait ere, esnea egie da gutiago ekoizten saiatu gara, salmenta jaitsi delakoz, edo bisita delakoz, edo bertzea delakoz, orduen, poliki gamar duzu egokitzen badenera eta ekoizpena ere bai. Bai, eta beti ere produktuk
berme bat badu, ez, produktu naturalak dira, eta zuek helburua da, ahalik eta astero, beharrala, joan berriz ere banatzen, ez, banaketo egiten, ez? Bai, azkenean da, produktua nahiko berexi ez, perezerua da, hau da, biala ondatzen aldena, orduen astero banatu behar duzu. Ez dago besterik, horrek zailtzen du dena, azkenean behar duzu maizago ibili saltzen, baina, badakigu ze produktoki nahi garen, eta zuk erran bezala ez, nahi baduzu berme bat man, eta nola baitere garantia banatu behar duzu lehen eta alik eta freskoena. Bai, eta, jauregian zuek ere azkarate familia, ez zerate hortamakar geratzen, landatxe pare bat ere badituzue, eta zuentzat garrantzitsua da, ez pixkat normaltasun batera bueltatzea, turismoa berriz ere anizera zuen etxetara bueltatzea, eta horrek ekartzen duna, beti ere bisita gidatuak, ez, zuek ere apostu induzue, jendeak ezautu behar duela nola bizitzen zareten horrelako herri batean, nola kapaz izan zareten zuen etorkizuna bertan herrian egitea, eta pixka bat ikusi naturan lan eginda bizitzea zer den, ez? Eta jarraitzen duzu bizitak idatuak. Bai, egia da, aste zaindu arte bilik ginela, baina, jende kopuruen muga bat zenez, utzi izen dugu oraien arti, orai berriz ere uztailean hasiko gara, eta jendeaia deitzen aide, hauniz jende bakizu, programatzen du bero porra denborakin, eta hoieia bialtzen duzte beraien emailak o WhatsAppak edo beraien erreserbak egiteko, eta gero ondarro ordukoak ere izin direz. Beraz, kusten dutenez edo irudi duenez, aurtengo uden ere jende andana bat ibiliko da hemen inguruen, eta erran bezala, nahi dugune edo helburu izaten da, oiti, beraiei jakin dezaten edo kusi dezaten, bastan zergati denola, eta nekazariek ze garrantzia duen, bastan nola eragiten dion, ez? Eta, pixke gure bizi modu eta ohiturek eta auture. Eta hori da pixke guk nahi izaten dugune bisitauekin bai. Bai, eta ja poliki helduen uda pasatuta, berriz ere beste ikasturte bat etorriko da, eta bergeroz da normaltasun handiagoan sartzen garen, ez? Bai, hori da, ikuste izunez beti badugu zerbait, ez? Sasoi bakoitza batu, behiak orentxe akitu dugu eskola, akitu dugu, belarra gehi eskoenak inek, hori ude pentsatzen, ude ondotia berriz ikasturte berrie, orden, beti sasoi bakoitza batu bere aferak, eta horrek ere du, ez, gauz positiboa, gauz polite abeltzaintzan, nekazaritzan lanitia, ez? Eta lurrakin eta denborakin, ez? Azken finean momentu enten gaude egunero denborai behire, eta, badetu bere gauz honak, gauz txarrak ere, gauz guzti bezala, baina horrexe da bai. Bai. Ongi Aitor, zuek zuen martxa aspaldi hartu duzue, ongi ari zaete lanean, kalitatezko produktuak ekoizten dituzue eta jendeak kontsumitzaileak badaki, eta hortaz irauten duzue sektorean eta merkatuan, eta horrela jarrai dadila, ez pixko bat gizartea kontzientziatu, gure osasuna ere zer jaten dugun horretan, eragina badu horrek ere, eta zueri jarraitu orain arte bezala eta uda ona pasa. Eskerrik asko. Eskar mila, eta berdin. Bigarren atal honetan, Mikel Sobrinorekin gaude, badakizue bera, Erdiz Bizirik plataformako kidea dugula, eta aspalditxotik, beraiek borrokatzen ari dire, Erdizen alde, eta pixka bat Mikel, hori da gure asmoa, pixka bat azkeneko aldian, onginelikan, ari zineten bilkurak egin barzen dituzten herri desberdinetan, momentuan Erdizen haziendak espezial daude, haiek gozatzen ari dire paraje natural horretaz, eta ez dakit zuen elkartearen edo plataformaren egoera zein den edo zertan zabiltzaten? Ongi errandu zuen bezala, azkenekoan herri guztietan batzarreak inbar genituela eta solastu ginen zuekin. Eta, bileraiek egin ziren, herri guztietan azaldu ginen zein den egoera. Guk segitzen dugu ia astelenero biltzen eta informazioa eta partekatzen eta ze gauz egin daitezkeen unen inguruen. Eta egierran orai ude edo porren aitzinean, iduridu lasaitasun pixket badela. Naiz eta jakin, magna bere lanak iten nahi dela. Gure bilerak eginta gero saiatu zen, intzituen kuartel bakoitzan nekazariei behire bilera batzuk, non eta guk erran ginuen, bezala ez parte hartzea bilera horietan, horratatako informazioa gehien bat beraiek erabiliko zutelakoz
gero proiektu aurkeztean erranez nekazariekin elkarlanean nahitu direla eta holako gauzak, ez. Orden jakin dugu ere bai, bilera horietan arras jende guti ibili baitzen, egon dela Magna, bueno, ez da Magna bera egoten, Magnak bertzen enpresa bat kontratatu du, pixkot partizipaziorako gauzak egiteko, eta horren enpresario badakigu egon dela nekazari ezberdinei deitzen, berekin bilera egiteko eta beren kezka jakiteko eta nolabait ere, guk labur biltzen dugu nekazariak erosi nahi ditu, bere proiektua defenditzen truke, gero zerbait emateko edo beraiek ertzen duten bezala, erdiz gaur egun dagoen baino hobe utziko dutela sinestaraziko, eta nekazariek gaur egun baino bazka hobeak izango dituztela sinestarazteko, ez? Orden badakigu hori ezinezkoa dela, orai ganbertzeik ez da inbar ikusteko ze bazka heldu den orai han, eta justo bazka hoberena dagoen tokie da desagertuko dena, ez? Orduen errengo duten nahi dutena, baina bai nekazariek eta bai guk ere badakigu hori ordezka ezina dela, eta ez dagoela bi gauzak batera egiterik, edo arrobia edo nekazaritza, ez? Orduen gu lanean ari gara, segitzen dugu, noiz aurkezten duten proiektua, eta orduen proiektu horren kontra indar guztiak bideratzeko. Hortzodete, erdiz biziri plataforma, baina hortan ez da geratzen, ez? Badakigu ere baztango batzar nagusia ere hor dela, eta zuek ere horren babesa baduzue, herri mailan ere, ez? Bai, azkeneko berri da, batzar nagusiak eratu duela komisio bat, nolabait ere erdizko gaia eta bertze gai batzuk herri galdeketa bidez erabaki ahal izateko ze urrats eman behar diren eta hori dena pixketa aztertzeko, ez? Orduen alde hortatik guk ongi ikusten dugu batzar nagusiak hori erabaki izana, eta iduritzen zaigu azkenean baztandarrek badugula hitza gauzak erteko, eta gauzak ongi antolatzen badira, kondizio berdinetan, enpresa eta badire hor urrats batzuk eman behar direnak, eta hori lortzen balin da guri ongi iduritzen zaigu batzar nagusiak hori antolatzea. Bai, erdizen bazkaleku bezala, bazkaleku ezin hobea da, badakigu hazien dagoen nola dagoenan, eta gai honek ez du eragiten bakarrik nekazari eta abeltzainari, ez? Azkenean erdiz bezalako paraje bat, herri osoa edo gizarteari zer esan handia du horrek, ez, eragiten dio, eta danon ardura da hor zer egingo den edo ez den egingo, ez? Bai, nik alde batetik beti hartzen dut erdiz bezalako paraje bat gure aitzinekoek guri utzi dakuten altxor bat dela, ez? Eta guk dugula hori mantentzeko ardura, beharra, eta baztan olako toki gabe, ez zuen nortasun berdinik izain. Baztan nekazari gabe, ez da baztan izanen. Eta erdiz bezalako toki gabe, nekazaritza nahiko larri dago gaur egun, olako goz betkentzen badiago, oiniken larriago, ez? Orden, nik argi dut, beharrezkoa dela nekazaritza mantentzea, baztanek orai arte ezagutu dugun itxura hau mantendu dezan. Eta, jende honek izan du turismoa jende honek tortzen da gustora, mantendu dutelako dagoen bezala, baina orai arrobi batzuk sartuko baziren olako galduko zuen, eta, ekonomia pixkat berplanteatu beharko zen edo gelituko zen pixket airean, ez? Orden, nik uste den, ez da hor, baster baten inbardakuten gauz bet, nik uste dena duen, eta ez da bakarri nekazarien ardura, mendizaleak ere nahiko dute mantendu hori, eta nik uste dut, azkenean, gizarte osoak solidarioak izan behar dugu, bere etxe ondoan ez dagolakoz, ez duerten ala maiurtar batek berdin zaiola, nik uste baztan bere sotasunean mantentzeko ardura dugule, eta denek behar dugule ikusi hori. Hortaz, herri galdeketa batek, olako zerbait bultzatuko zuen eta lagunduko zuen, denek solas egin izateko, ez? Hori da, ez, azkenean herri galdeketa batek, herritar guztien iritzia jasotzen du, eta esaten den bezala, ez, demokratikoena edo pixka bat erabakirik hoberena, bintzat gutxienez izango zen herriak zer nahi duen galdetzea, ez? Bai.
Hortaz, gauzak ongi eginezkero, izan zateke modu bat jakiteko gizarteak zer dioan eta orden ikusi abertze zer den. Iruditzen zaigu, enpresak ez duela hori nahiko, enpresak baditu pesisaren bidea, baditu zedula minera erabiltzeko aukera, orden, enpresak onartuko bazuen prozesu hortan eta herritarren iritzia onartzea, errespetatzea, gukok ikusiko genuen, egirteko zaila ikusten da, baina Batzar Nagusiak proposamen hori egin du, ardura hori hartu du eta ongi ikusten dugu bai. Plataformaren aldetikan bestetik ez egite astero biltzen zarete, jendea parte hartzen du, jende berrien freskotasuna behar duzue, bertan zaudetenak badiren nekazaria beltzainak, herritarrak, denetarik, adin desberdineko jendea zaudete, nola dago plataforma? Egirteko nahiko lasai dago plataforma. Proiektua aurkeztu arte, ere ez dugu sobera mugitu nahi, denborak ongi neurtu behar dire. Eta gainera, aroztegiako aferakin indar gehiago hartu zuen aroztegia, eta horren jendea gehiago dago hortan, orduan gu mantxo ari gara. Eta behin proiektua aurkezten denean, orduan bai beharko ditugu batzar gehiago, jende gehiago laguntza, eta hori. Printzipioz herrietan pixket afera azalduta gero, diru bilketa hasi ginen, bai abokatu eta bertzelanetan analizateko, eta nahiko ongi daie, egia erran guk ere ez dugu gehiegi egin, aroztegiako atorri zelakoz eta dena batera ere ezin da, eta proiektua etorri arte, pixkator lasaiago egoin gara, ez? Baina guk ari gara ikusten eta abokatua prestatzen, ze alegazio mota egin daitezken, materiala prestatzen, orduan, geldik ez gaude, baina erren daiteke pixkat moteltxago gaudela, ez? Horai aipatzen aldugu, udan zehar materiala saltzeko egun pare bat ere antolatuko ditugula, larun batetan Elizondoko plazan artisauek jartzen duten merkatuan, ordu pare batez egongo gara materiala saltzen, WhatsAppez zabalduko dugu ze egunetan izain den, hori badakigu uztailak 10ean bai egongo garela lanbete goizean materiala saltzen. Eta berriki hitzaldi bat egin dugu Lemoizko gertaerei buruzko bideo bat egin dutelakoz, eta ezagun batzun bitartez, eta gauzak egiten ditugu, baino erne gaude, baino indar guztiak mahai gainean jarri gabe. Hori da. Oso ongi Mikel, jakin dugu zertan zaudeten, gaia nola dagoen, eta aurrerago berririk baldin bada ere, berriz ere ongoan elkarrekin, da bitartean ongi segi. Mila esker. Mila esker zuei. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Baztango Ehiza eta Arrantza elkartean gaude, gurekin Oier Jantzi dugu, eta badakizue, bera guarda edo izazaina dugu, eta beti ere izaten da zer egin. Kasu honetan, solastuko gara bereziki pixo bat arrantza sektorearen inguruan, eta Oier, halaxe da ez, arrantza denboraldia maiatzaren batean hasi zen, eta beti ere arrantzalek gogotsu hartzen duten denboraldia ere ez. Bai, azken, izturintzat egizaten mazala, arrantzalintzat. Arrantzaten hori izaten da urteko tenore seinalatuna, eta batzuk biek, eiztarik eta arrantzalik direlako, eta guain hortan nahi dire, arrantza nahi dire, eta hortxe da biltza. Hori da, eskualde honetan bizi direnak ez, Baztan Bidasoako eskualdean, zorionez, Bidasoa ibaia hor dugu, eta zortea da, behintzat, izokinak bertan ibiltzen direla ikustea, eta izokinak arrantzatzeko aukera izatea, privilegioa da, ez? Bai, hori da gure inguru honen bereizgarri nagusia, ez? Arrantza aldetik behintzat, izoki, hemen Bidasoko izoki arrantzatzeko dugun tarte hortan, eremu hortan, nahiko aktibidade ez da importantia da, hemen erreka honetan, eta hori dugu bereizgarri nagusia arrantzan inguru. Urtero badakigu ez, arrantza denboraldia irekitzen delikan,
danak desiotxu oten dire, arrantzatzeko lehenbiziko izokin, ez? Hartu du ospe bat, edo indar bat, izen bat, atzetik ere diru pixka bat bada, eta alde hortatik ez dakit nola joan zen aurtengo lehenbiziko Bueno, aurtengoan izokina. nahiko agudu ateri zuten, aurten badekizu prentsanta ateri zen, lehenbiziko deitzen zaion izoki hori dokentzeko proposamen bat da zela, ingurumen sailetik, baina azkenean etzen aintzinera ateri, eta bigarren eguneko maiatza birako ateria zuten lehenbiziko izokia. Bai, Asturiasko mutiko gazte batek atezun, 28 urte noski zituen, nahiko gaztia. Eta arek atezun, 7.800 gramoko, oza, 7 kilo 800 gramoko bitxo bat, eta hortxe. Hori da, behin lehenbiziko izokin hori arrantzatzen dutelikan, furi hori pixo bat lasaitzen da, baina arrantzaleko afizioa dunak beti nahi izaten du, ez? Urtea bukatuta, ea izokinen bat arrantzatzen duen, urtero bere datuak izaten dituzten norberak. Azkenean hortara joaten denak beti ateri nahi du izoki bat, igualdo lehenbiziko izan, margarren nahi baldo, azkenean izokik hor daude, eta hori da azkenean bilatzen dutena eta lortuzkero konten. Baina, lehenbiziko badu izen hori, izena eta gero jatetxe batzuk edarki pagatzen izoki horrengatik. Hori da, basurde izen denboraldi oso ebiltzea bezala eta basurderik ez hiltzea bezala, ez? Azkenean nahi du norbera, basurderen bat hil edo hala izaten da. Ez dakite izokinen kasuan lehenbiziko arrantzatu zen, segidan, maiatzaren 2an, noiz arte luzatzen da denboraldia? Denboraldia luzatzen da, hasten da maiatze batan, eta gero 50 izokia arrantzatu arte edo ezpada zenbaki hortara jatzen, uztaileko 30 arte. Eta ez dakite agudu hasi zen, baina ez dakit nola duien denboraldia? Ekaina bukatzera da eta oaingoz azken aldiz begitunik hor Nafarroko gobernuko web horrin datuk, 13 arrantzatuak ziren. Orduan berez, ez du ematen aurten kupua beteko denek. Baina, ez dakit datoiek eguneratuk dauden edo bintzat. Hori da, azkenean, eguraldeak ere badu zerresana, erreken nola datorren, eta, bintzat badakigu arrantzaleak ez dutela etxiko ez, arrantzale badakite ez, azkenean badakite arrantzaiteko ze araua diren, lizentziarena, betiko gauzoia barneratu dute ez. Mundu hortan sartzen dena, arrantzatu nahi dunak ez du bertze erremediorik hori ikastia baina. Arrantzatu nahi baldin moduzu lizentzia eta beharrezko materialaz gain, eguneroko baimen bat behar duzu hemen, Nafarro iparraldeko Region Salmonikola deitzen denan, superior. Eta hor nahi eta nahi ez behar duzu, bai izokitako eta bai amurretako. Orduan norbera arduratu behar da, baimen horiek eskatzez, eta hori telefono bidez edo Nafarroko gobernun web horri bidez egin alda. Baina, hori denak badekite, hori ez da berrila, baina dela urte batzut hori aplikatu zela, eta hola da. Zuen elkartean, Baztango Iza eta Arrantzale elkartean, badire denetarik ez, iztari hutsa direnak, arrantzale hutsak, eta iztari eta arrantzalea direnak, eta arrantzaleek, buru belarri daude arrantzan, eta gero porrak hartzen dituzte ofizialki ez, bi afizioetan, da gero poliki hasten direa burua goitzen, edo zerura begira, edo pixka bat armak eta behar den hori prestatzen, ez? Gero segidan etortzen da berriz ere izan goraldia, ez? Opor txikile dira hor, Ramazala, Izokin, arrantza izten denik, uztaileko 30ekan abuztuk 18 basurdeten hori deitzen da. Baztanen ez, hori hortan Nafarroan hemen erabaki zen ez, hemen iraila arte espetzen da. Baina, hor da, ezin ari dena batzuk ez di hemen haitzen, Nafarro guzin haitzen da jendia, eta Nafarroan gerotan murritzago da, eta alabiarrez basurdin kontu horrekin, azken urtetako joera ikusita, alabiarrez, hori da, azkenen basurde badakigu zabaltzen ari dela fuerte, kalte handiak egiten dituztela, eta hortaz ez batzutan luzatzen da denboraldia gehiago, edo pixko kontrolatu behar da ez. Hala da, ez da bertze animali horrekin, hola dago gauza, eta baino hola da, hori kudeatu behar da, eta hortan da biltza departamentutik, eta gure hemen aldugun, gure esparro txiki jontan, baita ere saiatzen. Zuen Iza eta Arrantza egoitza honetan, etorri gara eta eritxo orduko bai dotore, bai apaindua, eta ikusten dugu hendikan bukatu gabeia den arren, leheno nabe zuri txura zaharra zuna berriz,
koloretsu eta polita ez? Eman duzu buelta bat izate ematen ez? Ba, nik uste, Gran Jonek merezi dula, urten mordoska bat batzu hemen zerbitzu ematen baztango historikeri eta batez historikeri, arrantzalikeri ere bai, egoitza izaten elkartintzat, eta pixko zaharkitu dago, eta poliki aldugun neurrin azkenen baliabide mugatu txigulako ere bai, ari gara, poliki alik eta txukunen patzen, eta lekuri merezi duen itxura aldaketa hori ematen, azkenen zaharra dago, baina bintzat lehenago bai zarri itxura gehiozun, eta denborakin urte batzutan jartzen dugun itxura oso, eta gustero gotxeko modun. Bai, hemen errepide ondoan zaudete, baina natura tartean, eta ez da kurioso gauza polioit bat ikustea dozein errepidetik otxondoko bidean pasatzen dena, atentzioa ditzen du, koloretsua da, eta eskertzen da azkenean. Bai, hemen lan txukun bat egiten nahi da, baina erramazala kautu bat dago, baina hortan gabiltza, eta hor perotxena edo balamutiko bat pintatzen nahitzen dena, eta haren laguntzaz, haren asesoramendukin pixko bat, ari gara. Hauzolan egun batera antolatu genuen, aurrakin eta tortzeko, hemen historiken familiak eta aurtikilek etortzeko eta pixko bat marrazkein ondotik marrazke hori kolorez betetzera, eta nahiko ongi ateri zen, eta pixko bat bizitasuna eman egoitzoneri, eta hori da gure helburua. Eta zuek ere, beste bezala ez, poliki oporrak ere hartu beharko dituzue, eta danak tartekatu behar da ez, oporrak eta lana eta kudeatu. Oporrak guri garai honetan zaila zaten da, udan nahiko lan zaten du, faisanak eta jaiotzen nahi direlako, eta ja dena jaio dire, baina hain azitzen nahi dire, eta orduan hain momentu importantia da antzinera egiteko, txitu direnetik heldu izatera pasatzeko, eta gero hasten dira, dena, eiza sasoia prestatu behar da, uso postuk prestatu behar dire, kontegukin behar dire, eta uda nahiko mugitu zaten da hemen. Neguo dugu lasaia, baina tarteka moldatzen gara asteren bat edo egun batzu libre hartzeko, baina udan zaila zaten da, uda berrin zaten dugu. Eta egaztiok eta ongi duazi ez, desa ongi jaio dire, ongi daude. Egaztik punto kritikoa da jaiotzi hori, inkubatzeko prozesu hori, eta gero behin jaiota lehenbiziko aste horik. Eta gero kontua eduki behar duzu, ongi garatzen doazten, lumak eta ongi osatzen zaizkion, gero alik eta politanak egotzeko saltzeko momentu hortako. Eskaerak badire, nola izaten da, horreago izaten da? Eskaerak guk azkenin nahiko produkzioara ez du ikaragarria. Neurri hartu dugu eta batxugun eskaerantzako sortzen dugu eta punto, ez da hola ez da ginen. Hemen Nafarroan ez dago holako enpresari, baina badire enpresa faisanak pilaka zitzen txuztenak adiz iparraldin edo Frantziako alde hortan, badire holako enpresa, gero saltzen dituztenak eta han otxura gehiago dago olako animalik azitzera, baina hemen guk ez du gure eskariak betetzeko baina eta listo. Eta urtero eskari berak dira. Ongi ikusten dugu ez, betiko martxan lanean zaudetela, ikusten da gustora hitzen zaudetela, baduzuela ilusioa, eta hori nabaritzen da bazter guztietan, eta horrela jarrai dezazuela ez. Eskerrik asko hier eta beste bat arte. Eskerrik asko zure. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman ez zuen arretagatik agurtze gara. Ongi segi! Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.